nire gurasoak banandu ziren nik 7 urte nituenean, eta 9 urterekin gitxi gora bera hasi zitzaidan lehenengo korbana, bekain gainean, holan orbain txiki bat, peka bat neukan justo toki horretan, eta orbain zuri horrek peka hori jan zuen, eta bueno, hor geratu zen, ez? Gero, joan egin zen hori ere, desagertu egin zen bekainetik ere. Hor izan zen lehenengokoa. Gero, hau azpian ere, pixka bat, eta atzamarretan ere puntetan. Nik uste dut azalak somatizatu egiten duela, emozioak eta oso emozionala dela. Nik horrela pentsatzen dut, justo nire kasuan, gertaera hori egon zelako, justo horren aurretik, ez? Nire ustez ez da kasualitatea, horrelako gaixotasun bat agertzea justo horren ostean, ez? Nire gurasoen banaketaren ostean. Eta entzun izan ditut beste kasu batzuk ere, beste pertsona batzuei ere gertatu izan zaiela momentu konkretu baten, ez? Momentu horretan, mediku horrek diagnostikatu zidanean vitiligoa zela, ez nuen holan ezer berezirik sentitu, ez nekien zer ekarriko zuen gaixotasun hori eukiteak, ez? Momentu horretan ez dakizu. Norbait, mindu nahi baninduen ala zeo zer, hori izan arrazoi perfektua, ez? Betikoa, lodia baldin bazara, lodia zarelako. Eta orbainak badituzu, hori da errezena. Orduan noiz baiten min egiteko esan dizkiate komentarioren bat, klasiko norbaitek edo, baina, bueno, eske betikoa da, hori da errezena, eta institutoan zan, hausan nabarmenekin sartzea. Logikoki ez zitzaidan gustatzen. De repente lagun batek ala klaseko batek zeo zer esatea horren inguruan, ez zait gustatzen. Nerabezaro garaian oso gaiztoak gara, erasoak edo hitz desegokiak jasatzen zituen. Baina bai berak bere asalaren gatik, bai beste pertsona batek bere jatorrian gatik, bai beste batek bere hilearen gatik, ordan hori, desberdina den guzti hori nabarmentzen zen. Triste jartzen zen, ez zitzaien bat ere gustatzen. Eta are gutxiago bere lagunen gandik entzutea itxitxusiak. Zer da perfektua izatea, zer da edertasun perfektua, bakoitzarentzako gauza bat, ez? Baina baditugunez, inposatutako kanon batzuk, ez, gizarte honetan, eta behin eta berriro jasotzen ditugunez, telebistatik, iragarkietatik, tokidanetan dago hori inposatuta, orduan gure buruan dago, krudelak gara, eta horrekin exigenteak eta kritikatzaileak gure buruarekin, baina besteekin ere. Jendeak uste du hau nire kolorea dela, ni zuria naizela. Eta bai, zuria naiz, baina ez nintzen horrela jaio eta ez naiz horrela izan beti, ez? Jende asko esaten dit, ostra, ke blanca, no se quedo, ze zuri jo, bai. Eta jende asko esaten dit, zelako asala daukasun, zelako ederra den zure kolore zuri hori, ematen du japoniar estilokoa dela, edo ez dakizer, ja, eske hau berria da, klaro. Bai, denetarik entzuten dut, baina, bueno. Sometimes I try to convince myself that I'm not obsessed about you, and that maybe somehow there is a way I could stop thinking that I wanna know if I could be anything that would help you stand taller, and I wanna know if this could be real, not just in my dreams, and I wanna know if I could be anything that would help you stand taller, and I wanna know if this could be real. Sometimes I try to convince myself that I'm not obsessed about you. Ainhoa, Lekeition gaude, zure haurtzaroko udak hemen gogoratzen dituzu? Bai, ona etortzen ginen beti, txikitatik, eta hemen pasatzen genituen udak Hondartzan. Neguan azaltzen da Orbana, eta handik gutxira dator lehenengo uda, ja, Orbanakin.
Bai. Eta gero uda gehiago, orban askoz gehiagorekin. Hori da, edo handitzen joan ziren. Lehengoko udetan, ez nuen nolan aldaketan nabaririk sentitu, baina gero handitzen joan zirenean, bai. Ze kremak bota behar izan dituen, eguzkitako kremak eta, eguzkiaz babesteko, ardura hori, hasi izan, ez? Lehen ez zegoen hainbeste ardura horrekin, azalarekin, bestearekin, eta hortik aurrera bai. Esan dezaketa agian, hasieran bitiligoaren kontra joan nintzela, bai, izan lehike. Saiatu nintzen hainbat tratamendu egiten, zegoen Kuban tratamendu bat oso famatua dela edo zena, ez dakit oraindik jarraitzen duen, eta jende asko joan izan da Kubara bitiligoa kentzeko edo tratatzeko. Eta hor saltzen zuten botika bat, ez dakit zer, eta ni, saiatu egin nintzen botika horrekin, bitiligoa kentzen adibidez. Hori izan zen tratamendurik efizienteena edo, beste batzuk egin dituen kremaren bat bota, eta ez dakit zer, da esertarako bez, ez dago esertarako balio. Eta Kubakoak, zer bai egin zidan, baina, oso lan asko zan, segunero, ordu berean, bota behar nuen botika bat, likido bat, likido transparente bat, dolan alkohol usainarekin. Nik uste dute bitiligo hitza lehenengo aldiz entzun genuela, berak benetan diagnosi mediku bat egin ziotenean, eta tratamendu bat jaso zuenean, krema berezekin hasi, interneten bilatu zer esan nahi zuen. Hasiera batean bai uste genuen kremekin edo tratamenduekin etorkizunan ezabatuko zen zehor zela. Eta zure lekeitioko uda horiek asko aldatu ziren? Zure gorputza erabat aldatzen denean, eta orbanez betetzen denean, udak aldatu ziren? Udak aldatu ziren, ordutegiekin adibidez, beti pasa izan ditut milaka ordu ondartzan, agian hori ezin nuen egin, ez? Eguerditan etxera joan behar nintzen, ala ordu txarrak saiestu. Juergan joaten ginenean edo noizbait pasatu izan zait, igual tapatu nahi dut. Gertatu izan zait, probatzen duzula, makillajea bota, ez bota, eta supergaztea ginen, ez dakit, zen beharrezkoa, baina, tapatu nahian, ala enkajatu nahian, Gorduan, derrepente, klaro, ostras, eukazu zer zure gorputzean, igual ez duzuna izan nahi, ez? Eta momentu horretan izan nuen pizkat borroka. Momentu hori niko goratzen dut, inseguridade askorekin, ez? Nera bezaroko inseguridade hoiekin, estetikoki, ez duzu zure burua ondo ezagutzen, horretan sabiz, ni ez nengoena inseguru nire buruaz, ez? Hornen bilen, ez dakit galduta. Edertasunaren kanona etzen horrelako irudi bat eukitzea, orduan hori bai izan zen mingarriagoa. Garaio horietan, hasten zara makillatzen, edertasunarekin jolasten, orduan guk egiten genituen ritualak edo makillajearen inguruko kontu hauetan laguntzen genion, apurtxo batek gehiago estaltzen edo ez ikusteko. Momenturen baten, bai obsesionatu naiz, edo igual ez naiz guztiz konsiente izan, baizik eta ametzetan igual atera egin zait gai hori, ez? Derrepente, ametz gaiztuak izan, eta kamiseta igo, eta batean, orbain gero eta handiagoak eukiten hasi, tripatik edo bizkarretik, dana orbainez beteta. Eta, ostra, esaten, tripan ere eukiko ditut, eta gero holan izan da. Eta ez da hainbesterako izan. Gaztetan ez nuen referenterik izan, eta gero hori 18 urterekin edo agertu zuen desigualeko modelo hori, beltza, dana, eta hori oso nahiko potentea izan zen, publizidade hori, iragarki hori, tipa horrena, claro, kontrastea oso nabaria zen, bera beltza danez, zuria eta beltzaren arteko kontrastea oso potentea zen, eta jende asko gogoratzen du kanpaina hori. Gero, konturatu naiz, egon direla pertsona asko bitiligoarekin, adibidez, Michael Jacksonek bitiligoa zeukan. Eta orduan, baliteke berak bere gorputz osoa edo azal osoa zuri jartzea horregatik, orbainak zituelako. Eta orduan, ez zituenez orbainak izan nahi, gorputz osoa zuri jarri zuen. Uste dut egon zala uda bat non naskatuta erabaki zenuen kremarik ez botatzea.
Bai, Eta zer gertatu zen? bota nuen krema hola mehago bat, bota behar nuena san kriston krema lodia, holan, aurpegi guztia zuri usten ninduen krema bat, oso lan densoa, ez? Eta ordan, esan, nik hori ez dut bota nahi. Ez haiti inporta kontrastea aukitea. Ze askotan kremaren asuntoa da, babesagaitik, baina baita estetikoki kontrastea ez lortzeko. Orduan, uko ginion horri, eta, klaro, kontrastea izan zen kristona, nik errestasunez hartzen dut kolorea. Errestasunez, osea, morena nintzen eta oso morena jartzen nintzen udan. Eta jartzen naiz, nire parte ilunetan, bai. Orduan, klaro, urrunetik ikusten zen, ez? Dalmata baten moduan, ikusten zen pilo bat, bai. Konturatu nintzen vitiligoa nire gorputzaren parte sala eta segurazki bizitza osoan eukiko nuen zeo zer izango zela, agian Madriera joan nintzenean ikastera, 19 urterekin, arte dramatikoa ikastera joan nintzen, eta hor, beste prozesu baten murgildu nintzen, arte dramatikoa ikasten hasi nintzenean, nire buruarekin lan egiten, nire gorputzarekin, eta hor hasi nintzen, nire burua gehiago maitatzen, horrekin lan bat egiten. Ainhoa Madrilera joan zenean, oso gutxi ikusten ginen, eta bai Bilbora etortzen zenan indarrarekin ikusten nuen, eta bere vitiligoa, inolako lotzarik gabe erakusten zuen, eta horretan bai ohartu nintzen beste modu batean bizi zela, eta erasoren bat jasotzen bazuen, berehala aurre egiten zion erasotzaileari inolako beldurrik gabe. Osea, autoestima puntu hori bapatekoa izan zen. Hasiera baten nik dudak nituen, ez nekien ondo zer egin vitiligoarekin, nia hori eskutatu behar nuen ala ez. Hori gazteago nintzenean, 18 urterekin edo kastinak egiten hasi nintzenean, ez nekien zer egin. Eta goratze dut irakasle bati galdetu niola, zer egiten dut, tapatzen dut, ez dut tapatzen, berak ere esekien. Orain nahiko lasainago, baina askotan, klaro, nik esan behar dut, aurretik abisatu behar dut. Proiektu berri bat hasten dudanean, rodaje bat, nik esaten dut. Zer egingo diot, ez nazo honen aurka joango, ez dauka zentzurik. Ez badoa, abiadura handian, edatzen, orduan zer egingo dut. Onartu. Eta horra nintzen ja beste fase baten sartzen. Eta ohitzen ari naiz. Noiz behinka nire burua ikusten dut, holan izpioan, ostras, tio, zuria naiz. Klaro, eta gorputzarekin prozesu horretan nago, geroz eta zuriago nago. Besoak holan danak zuri egotea hori izan da azken urtean. Oindela 2 urte orbainak nituen, nasketa bat zen, orain dana da zuria. Onarpen prozesu horretara iristea, ez da inerreza, ez eguneroko lan bat da. Ez nuke esango guztiz onartuta daukadala. Bai, lasai nago nire gorputzarekin eta nire azalarekin, baina badira egunak. Batzutan, nahiago duzu beste fisiko bat euki, ala ez ara hain ondo ikusten. Baina hori gorputzarekin ere gertatzen zait. Eta uste dut guztioi gertatzen zaigula, eta emakume hori, pilo bat, baditugu arazo asko gure gorputzarekin eta trastorno asko horrekin, ez? Orduan, uste dut hori lanketa bat dela eta eguneroko lanketa bat. Gezurra esango nuke, beti ondo sentitzen naizela esango banu, hori gezurra da. Erakutsi nahi dut, ez? Normalizatu nahi dut. Uste dut garrantzitsua dela hori ikusgai egitea. Orduan, askotan eskatu dugu egin dizkiatea argazki sesioak, ala nik egin izan ditut. Nik horrekin badaukat borroka bat, eta gustatuko litzaidake hori ikusgarriago egitea, eta hori lantzea, gehiago, inkluso, bai. Zein da zuretzat gorputz perfektua? Niretzat gorputz perfektua da norbera ondo sentitzen den gorputza. Eta zu ondo sentitzen baldin basara, bagian ez daukazu bestekiko komentarioak egiteko behar hori. Ondo baldin basaude, ez ara besteekin sartzen, besteak ondo sentituko dira eta eredu berriak sortzen hasiko dira,
Eta ausartak izan behar gara ere. Ez ohikoa den hori azalarazten eta erakusten, horretarako ausardia behar da eta aurrera egitea eta, maitasunez ikustea, ezberdintasunak maitasunez ikustea.